Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6etatik 52 minutu igaro diren honetan, Peñak eta Gabirondok Zubizarreta eta Bikuñaren aurka Ermuako Arizmendi pilotalekuan jokatu duten binakako beserieko Masterseko bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Peña eta Gabirondo, baina Zubizarretak eta Bikuñak pronostikoak hautsi dituzte 22 eta 16 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, batetik, Peñak eta Gabirondok joan den astean Otxandion irabazi zietela Murua eta Arangureni, Muruak Salaberriaren aurka jokatu zuen egun hartan, aldiz, Zubizarretak eta Bikuñak, Zubizarretak eta Gaskuek, Bikuñaren ordez jokatu baitzuen Larraintzartarrak, galdu egin zuten 22 eta 14 Agirre eta Eskuzaren aurka, honen bestez, gaurko norgehiagoka Zubizar eta Bikuña bikotearentzat oso garrantzitsua zen, badakigulako Masters honetan oso garrantzitsua dela puntuak pixkanaka pilatzen hastea, bestela atzean geratzeko arrisku handia egon ohi baita. Partida hasiera ona izan da, gorrientzat 6 eta 3 aurreratu dira, baina hori simbolikoa besterik ez da izan ere, ostean urdinek erabateko nagusitasuna erakutsi dute. Hasieran gainera, berezia izan da eta nahiko deigarria, Iraitz Zubizarretak sake asko eskuinera egiten zituela, baina hori logikoa da azken finean. Badakigulako batetik ezkerrera egiten bazituen beti ezkerrean kokatu ohi dela pilotaria, baina bestetik Peñari airea ekiditeko ere oso taktika ona izan zitekeen. Badakigu Jonander Peña sotamanoz bai, baina boleaz bat ere konfiantzari gabe ibiltzen dela oroar ez da boleista Jonander Peña inondik inora ere gainera tarteka bolea itsusi batzuk ere ateratzen zaizkio eta badakigu ze polemika dagoen, baina gaurkoan gainera Gabirondori hor pare batetan edo ezustean harrapatu du Gabirondo, baina egia da 6 eta 3ko horren ostean berriz ere pare bat sake gehiago besterik ez dituela egin Zubizarretak, eta gero txokora ateratzen hasi da, baina txokoan ere sake oso eraginkorrak egin ditu eta ondorioz 12 eta 6 aurreratu dira, pentsa 11 eta 1eko partziala egin dute, erabat okertu dira Peña eta Gabirondo, hasiera ona eman ostean, Gazteluko atzelariak magina bat pilota galdu ditu, gora botatakoak konfiantza galtzen hasi da pixkanaka, eta aldiz Zubizarretak eta Bikuñak zuzen jokatzearekin nahikoa izan dute. Atzean gainera Inigo Bikuñak norgehiagoka aipagarria jokatu du. Joan den astean buruko minaren ondorio zetzuen, laudion izaterik izan, baina gaurkoan batez ere sotamano hori horregatik nabarmentzen du askotan Inigo Bikuña edozein distantziatatik sotamanoz kolpea tiratzeko beldurrik ez du, gainera askotan aurrelariari kendu bakarrik ez atzelariari gaizto ere jarri ohi dio eta gaurkoan Gabirondori magina bat burua uste sortu dizkio horrekin eta gazteluarrak aurrera eta atzera lasterka ibili behar izan du Bikuñaren sotamano horiei erantzuteko. Bestetik berriz Iraitz Zubizarreta badirudi pixkanaka bere joko puntura itzultzen ari dela, kosta zitzaion joan den astean ere zuen partida ona egin orokorrean azken bolada honetan ez dabil bat ere fina tandarra, baina gaurkoan erakutsi du, berriz ere itzuli dela, sakearekin asko asmatuz eta aurrean ere Peñarekin izan duen tikitaka bizi horretan askotan nagusi izan da. Eta Peñak saiatu da, urrundik sartu da, Gabirondori lagundu dio une askotan, baina urdinak gehiago izan dira gaurkoan, nabarmen xamarrala ere, bigarren zatian gauzak asko aldatu dira, bapatean 14 eta 15 ere hurbildu dira, hor Bikuña pentsatzen genuen apur bat hausteko zorian ere egon zitekeela, lehen zati oso gogorra izan da Inigorentzat, asko ibili behar izan du, sotamanoz ere kolpea tira, horrek askotan eskuetatik eta batzuetan arazoak ekarri ohi ditu, hasiera horretan eskuak bikain zituen sotamanoz kolpea horrela ezpaita tiratzen eskuak erdipurdi edukita, baina gero bigarren zati horretan apur bat gehiago sufritu du, esango nuke Gabirondok gora egin duela, naiz eta pilota batzu galdu dituen, eta gaurkoan egin batean gorriak horrek kondenatu ditu, hau da Gabirondok galdutako pilotek apur bat kondenatu dute bikote gorria, baina oro har Zubizarretak eta Bikuñak ere oso ongi jarraitu dute, naiz eta Gabirondok askotan atzean agindu Inigok eutsi eta azkenerako desesperazioan ere erori da Gabirondo,
Hor gero 18 eta 16 ere aurreratu dira, hor pentsatzen genuen, oraindik ere partida luzea izan zitekela, baina azken zatian askoz ere gehiago izan dira, Gazteluarra jada okertua zegoen askoz ere gehiago okertu da, Peñak abagune oso gutxi izan ditu, badakigu Jon Ander Peñarentzat ze garrantzitsua den aurrean bukatzeko aukerak izatea, gaurko testu inguru horretan ez du horretarako aukera handirik izan, eta emaitza horixe izan da, 22 eta 16, lehen puntua esan bezala Zubizarreta eta Bikuñarentzat, honen bestez Peña Gabirondo bikotearekin berdindu dute, eta ea zer gertatzen den datorren astean. Gogoratu berriz ere, Zubizarretak eta Bikuñak 22, Peñak eta Gabirondok 16 Ermuan.